emakumeen lana sozialki eskutuan geratu da duela gutxi arte eta neurri batean hala izaten jarraitzen du. Ba, bueno, jakina da emakumeen lana izkutuan geratu dela, hoi ez da denok badakigu, baina egia da oraindik ere erreibindikatu beharreko zerbait dela, ez? Nik uste dut oraindik emakumeen lana ikertu behar dela eta argitara ekarri behar dela. Gainera larritzen hau pixkat, bueno, ni arte munduan ibiltzen naiz batez ere. Eta egia da azkeneko urteetan egon dela, ba, emakumeen ikusgarritasun pixkat handiagoa, bien bitartez, erakusketen bitartez eta bar. Eta batzuetan sortzen da berdintasunaren ilusio antzeko bat bezala, ez? Ba, dirudi bapatean, ba, emakume asko daudela eta asko egiten dutela eta gizonak baino ikusgarriagoak direla. Eta alde batetik, ba, bueno, ilusio bada, hori zenbakietan begiratzerakoan ikusten da, ba, ez dala hola. Eta gero beste alde batetik nolabait ezkutatzen du historian zehar egondan emakumezkoen ikusgarritasun falta, ez? Hortaz, ba, bueno, ez dut esaten txarra denik, kontrakoa oso nada emakumeiek ikusgarritasunea izatea, baina ez da aztu behar, ba, aurretikan hori ez dela eta gaur egun ere ez dela gure realitatea. Ez orduan ikuste dut oraindikan emakumezkoen lana ikertzen jarraitu behar dela, oso importantea dela eta ez dugula aztu behar, ba, historiaren eta gure gizartearen atal oso oso handi bat ez dugula ezagutzen. Eta hori dela eta ba, oraindikan emakumeei ikusgarritasun eman bartze dela. Ni pixkat modu historikoan hitz egiten dut beti, ze arte historialaria naiz, eta badaukat joera beti batzera begira egiteko, ez? Baina gaur eguneko emakumezkoen lana ere uste dut askoz ere isilagoan eta ezkutuagoan egiten dela, eta ez bakarrik historiako baizik, eta gaur egunekoa ere ba, argitara ekarri behar dela, edo, bueno, ba, eman bartze dela behar duen ikusgarritasun hori. Bai, ni baita ere, ez? Bueno, beti pentsatu izan dut iragana edo oraina ulertzeko moduan hitzak daudela, ezta? Hau da, ba, historia edo gai bat ikertzerakoan norberak jartzen dion fokoaren arabera, gertakari batzuetan edo beste batzuetan zentratuko gara. Eta berdin pertsonaiekin, ba, hau da, batzuek protagonista batzuk azpimarratuko dituzte eta beste pertsonaia batzuk baztertu, ez, edo hauetan ba, erreparatu gabe. Eta, ba, bai, iruditzen zait, iragan batean, ba, emakumeen kasua izan dela, ez. Emakumeen lana bigarren maila batean geratu dela uste dut, aizak esan duen bezala, eta, ba, esan daiteke bigual duela gutxira arte iaia inkluso izkutuan, ez. Utxune hori betetzeko intentzioarekin, azken aldean ikerketa batzuk egin dira, hori egia da, emakumeen bizimoduak asaltzeko, eta, bueno, niri iruditzen zait, orain ere hori egitea erresagoa dela, ez? Ba, gure gizartean pixkanaka generoari erreparatzeko betaurrekoa jar ditzakegu, nahiko berria dela iruditzen zait, eta edozein alor edo gai aztertzeko momentuan, ba, bueno, betaurreko horiek jarrita ba, beste ikuspegi batzuetatik, ez, jo dezakegu. Eta, bueno, ba, nire kasuan adibidez, ba, kezka hori ikerketa pertsonal baten abia puntua izan da. Arlo askotan, emakumearen ekarpena garrantzitsua eta funtsezkoa izan dela ikusi dugu. Zer balio ematen diozue orain arte ezkutuan zegoen errealitate baterantz iratzartzeari? Bai, nik ez nituzke alor horiek bakarrik aipatuko, ez da, kirola ere badago, bueno, adibide asko egon daitezke, ez? Eta esan bezala, alor askotan emakumeen ekarpena funtsezkoa izan da, eta orain arte ezkutuan egon den errealitate bat izan da. Errealitate horri fokoa jartzea oso baliotsua iruditzen zait. Errealitate hori aberastuko duelako, ez? Edota are gehiago, ba, guztiz transformatu, kasu batzuetan. Azken finean, errealitatea ikuspegi desberdinetatik uler daitekelako. Esan bezala, orainean genero berdintasunetik gai eta gertakari bat aztertzea geroz eta nabarmenagoa da. Hala eta guztiz ere, naiz eta interes hori piztu dela iruditzen zaidan, oraindik ikerketa lan berri hauek edo begirada berri hauek ezagutzera eta helarazteko alegine handiagoa egin behar dela uste dut. Ez dakit alegin kontua den edo baino bai, nik uste dut lan handia dagoela aurretik, ez? Oso modu sinplean esateko, hezkuntza mailan ez da emakumeen historia iaia aipatzen. Oso pertsonaia gutxi dira ezagutzen ditugun emakumeak eta are gutxiago boterea izan dutenak, ez? Eta bai, iruditzen zait badagoela utxune hori. Baina ados nagoan erekin, eta uste dut hein batean badela legin kontu bat, hein batean.
batez ere bai, ba, instituzioetatik eta hori bultzatzeko aukera dutenen aldetikan eman behar den alegin bat izan behar dela, ez? Askotan bagaudela jendea pres gaudenak lan hori egiteko, baina lan hori egiteko baldintzak ere bai izan behar ditugula batzuetan, ez? Mm-hmm. Eta, bueno, ba, horretan ez da bakarrik norberaren erabakia ze ikertu nahi duen eta zertara dedikatu nahi den, baizik eta ze laguntza edo ze bermea daukan horretarako. Eta erabata dos ere bai, ba, bueno, azkenean, nik esango nuke zenbateraino ezagutzen dugu historia benetan, historiaren alor oso handi bat gure eskuetatik kanpo geratzen baldin bada, ez baldin badugu ezagutzen eta ez baldin badugu honen berri, ez? Historia eraikitzeko modua ere normalean boteretik eta gertakizun zehatz batzuetatik abiatu izan da, gertakari batzuei lehentasuna eman zaie, beste batzuk bigarren mailan geratu dira eta normalean bigarren mailan geratu diren horietan presentzia handiago izan dute emakume. Orduan, beraien parte hartze hori, beraien garrantzi hori eta beraiek egiten zituzten eginkizun horiek ulertzen ez baldin baditugu, ikustu galdera dela zenbateraino ezagutzen dugun historia benetan, ez? Eta hori da ere bai asko eraldatzen ari den ikuspegi bat, nire ustetan eta genero ikuspegiak ekartzen duen ekarpen importante bat. Dela ez bakarrik emakumeak ekartzea, baizik eta disiplina guzti horien definizioa bera zalantzan jartzea. Zer genuen orain arte historiatzat, edo gure kasuan artean historiatzat, inkluso artearen definiziotzat, eta nola aldatzen den hori, hori eraikitzeko baztertuak utzi diren talde guztiak, ez bakarrik emakumeak, baina gure kasuan nortasitzen ari garrerari, ba, bueno, horiek sartzen ditugunean, ez? Nola egiten duten estanda definizio asko eta paradigma asko, orduan, ba, bueno, iruditzen zait, funtsezkoa dela, ikerketa hori eta egia dela anek esaten zuen bezala oraindik pila bat falta zaigula eta faltako zaigu beti, ez? Ze asko izan da beti galduta edo bidean edo azterretan geratu izan dena eta gaur egun berreskuratzea zaigingo zaiguna. Baina bueno, horretan lanean gabiltzenak ikusten ere ez darila gutxi eta gogoaziak dauzkagunak ere ez. Beraz, ba, berbe pixka batekin ziur nago ekarpen asko egingo ditugula hurrengo urteetan. Emakumeak edozein kolektiboren bizitzan duen presentziak balio espezifikorik ematen aldu. Baldago sentsibilitate edo begirada femeninorik aktiboak diren edo garen lekuetan? Nik zalantzak ditut, ea ethos femenino bat dagoen horren inguruan. Nik esango nuke ez dagoela femeninotasun biologiko bat desberdintzen gaituena, oza, literalki emakume guztiak eta gizon guztiak. Uste dut hori ez dela horrela. Baina bai uste dudala, generoak markatzen duela bizi esperientzia desberdin bat emakumeengan eta gizonezkoengan. Hau da, egia dela gure esperientzia bizitzan eta gure bizita performatzeko eta gure izaera osatzeko momentuan, badaudela desberdintasun batzuk datozenak ba, gizartean genero aldetikan hartzen gaituzte moduaren gatik, ez? Zentzu horretan, uste dut bizi esperientziak edo bibentzia horiek badirela desberdinak eta badirela desberdingarriak edo badirela, bueno, bakanak. Eta zentzu horretan emakumeek bizitutakoak berrekartzea futxezkoak direla. Badago alde bat aldiz badena biologikoa eta uste dudana, ba, orain dela gutxi arte garrantzi gutxi eman zaiola eta hori bai dela, bueno, garrantzi gutxi ez, garrantzi oso handia, baina oso modu zehatz eta estereotipatuan eta hori da matasuna. Badago zaintza eta matasunarekin lotutako alor bat badela ba, emakumeekin biologikoki lotuagoa dagoena eta uste dut ikusgarritasun handia eman zaiola, baina idealizazio zehatz batetik, ez? Amatasunaren, edertasunaren idealizazioatik, eta ez benetan bizi esperientziatik. Emakumeen bizi esperientzia desberdinetatik. Oso desberdina izan daitekeela, emakume burgez batentzako berumeak ematen dituenak urte batzuk beste norbaitek azitzen, edo emakume langile batena, nekazari batena, edo bueno, esperientzia, bizi esperientzia, esperientzia dut. Orduan nik uste dut badela funtsezkoa berreskuratzea emakumeen bizi esperientzia horiek, baina batez ere genero ikuspegitik begiratuta, ez igual horren beste feminitatearen ezosaren ikuspegi batetik. Hori pixka eta arriskutsua iruditzen zaiz, emakume guztiak ere multzo berdinean sartzen gaitu eta gure bizi esperientziak era bat desberdinak izan daitezke eta ez bakarrik gure sexu biologikoak definituak. Bai. Ni, aizea, era bat ados zurekin, nik amatasunaren ekarpen txiki hori egin nahi nuen baita ere, baina ez dut nire burua errepikatuko, baina guztiz ados nago
horrekin. Bestalde iruditzen zait, hori ez, baita ere, sentsibilitatea begirada femeninoarekin ez dut uste lotu behar degunik, ez, horrelain hori. Ez zait iruditzen. Iruditzen zaidana da, horrelako loturak egitea arriskutsuak izan daitezkela. Hau da, emakumeak sentsibilitatearekin lotzen baldin baditugu, gizonezkoak zer aldarrikatuko dute. Indarra, ekiteko indarra, eta horrek nora eramango gaitu, ez? Indarkerira, gaur egun berri, bueno, nahiko tristeak entzuten du oraindik ere, ez? 21. mende honetan. Eta, bueno, begirada femeninoa zergatik izan behar da sentsibilitateari lotua, ez? Zenbait kasutan sentsibilitatea ahuleziarekin nahastu daitekeela iruditzen zaitanea. Osake, bai, pixka eta arriskutsua iruditzen zait lotura horiek egitea. Eta, bueno, begiradari dagokionez ordea, bai, sentitzen dut ikuspegi aniztasunak aberastu egiten gaituela. Gai batean gizonezko batek oso begirada sentsiblea erakutsi dezake, eta emakume batek, ba, guztiz kontrakoa, zuk esan dezun bezala, bizipenen arabera, erabatekoa edo bestekoa izan daiteke. Baina, bueno, ikuspegi aniztasun hori bermatzeari garrantzia ematen diot, ez? Historia nagusiki gizonezkoen begiradatik idatzi da edo islatu da, eta horrek ez du esan nahi emakumeek etxean egon garenik mendetan zehar ezer egin gabe. Baina, bueno, gure hautsak oraindik ba, entzuteko daude, edo seguraski esagun bezala lan asko dago esparru horretan, ez da. Eta gure begiradak ez bakarrik sentsibilitateari lotutakoak ez dira nahikoa ikusi. Feminismoaren sorreratik ideia garrantzitsu bat izan zen emakumeak hezkuntzaren bidez bakarrik gaindituko zuela menderatzea. Ideia horrek indarrean jarraitzen du ala gainditutzat eman dezakegu? Nik ere galdera honekin galdera gehiago bota izkion dere buruari, ez? Ba, 21. mendean hezkuntza nola ulertzen dugu? Zer da hezkuntza? Esparru akademikoan hasi eta amaitzen da edo hartarago dijoa? Eskolan bakarrik ez, etxean, komunikabidetan, gizartean orokorrean, zer ikusten eta ikasten ari gera? Alorrak akademikoan iruditzen zait oso goi mailako hezkuntza proiektuak egon daitezkela, baina horiek berdintasunan bermatzen dute, ala ez da ala. Jasotzen dugun hezkuntza partziala bada, aukeratzen dituen informazioak, datuak, baloreak gizartearen alde batekoa bakarri baldin badira, adibidez hezkuntza matxista baldin bada, ez da gizartea aldatuko. Berdintasunerako hezkuntza baten bidez, agian bai, edo hori espero dunik, baina gizarte mailakoa izan behar duela uste dut. Gainera berdintasunean oinarritutako hezkuntza baten bidez ez da emakumea mendekotasunetik ateratzen soilik. Nik uste dut gizonezkoa ere aberastu egiten dela berdintasunetik. Gainditzat eman dezakegun oso oinarrizkoa izan den hezkuntza, ez, alfabetizatzearena, eskolara joateko eskubidea eta bar, hori gaindituta dagoela uste dut. Baina gaur egun mendetasunetik ateratzeko ordea ez dut uste hezkuntza akademikoa edo tekniko batek irtenbidea ematen duenik. Oso goi mailako tituloa duen emakume baten inguruan edo bikote adibidez, ba, balio matxistak mantentzen bali maditu, ba, mendetasun horretik ateratzea nahiko zaila izango delako. Bai, erabat ados nagoan nek esandakoarekin eta horri zerbait gehitzekotan esango nuke pixkat berak bota duen galdera horretatik abiatuta zer da hezkuntza gaur egun, ez? Eta bueno, ba, beste hezkuntza ikasteko beste espazio batzuk ere bai badirela. Ba, elkarrantolaketan, adibidez, komunitatean egindako lanetan, esperientziatik abiatutako elkarketetan eta ikerketetan. Eta uste dut bain formalak ez diren hezkuntza espazio horietan ere bai ematen dela ikasteko aukera gaur egun ere, eta hori adibidez feminismoak bultzatu duen ikasketan mota bat ere izan dela. Eta gaur egun emakume batzuentzako igual espazio horiek eta lan egiteko modu horiek berrikasi behar dituenak, ez direlako gure gizartean igual ohikoenak edo gehien erabiltzen direnak, izan dira ikasketa esparru bat, ba, bere burua baloratzen ikasteko, autonomia irabazteko, edo bueno, beste ikasketa mota batzuetarako, ikasketa batzuk igual
Manek esaten zuen bezala, ez, derrigorrez ez ditugunak zertan jaso behar, bigarren hezkuntzan tamalez edo goi mailako hezkuntza batean, ez. Orduan, ba, bueno, nik gehituko nuke gehiago hori, oza, zer den hezkuntza gaur egun eta hezkuntza hori non jasotzen dugun, ez. Eta noski beti hezkuntza akademikoa importantea dela eta batez ere kuriosidadeak beti ematen dizu tresna gauza gehiago deskubritzeko eta printzipioz hezkuntzak horri bultzada bat eman beharko lioke, ez, eta kritiko izateko. Baina beste espazio batzuetan ematen diren irakaskuntzak eta ikasketak ere azpimarratu beharko ditugula iruditzen zaio.